Ez dut ireki barkatu, ez du mikrofona ireki barkatu berriz. Ongi etorriak museoan nazioarteko eguna ospatzeko Gipuzkoako hainbat museok antolatu dituzten ekimen bereziei aurkezpenera. Nere alboan Juanjo Aranburu, Ekain Berri eta Leili Jauregiko kudeatzaile eta Araziko zuzendaria, eskerrik asko, Cristina Álvarez, Zumalakarregi Museoko hezkuntza eta komunikazio arduraduna, Xabier Gerexeta Gordailuko teknikaria eta Mari Jose Telleria aski ezaguna duzutena Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura zuzendaria, eta baita ere gurekin daude eskerrak eman nahi dizkizuet gerturatzeagatik eta egiten ari zareten lanagatik, Makina Herramienta Museotik Rafa Zulaika, Laboratoriumetik Rosa Errazkin, Fotomuseunetik Marcelino Altuna, Urmaratik Koldobika Jauregi, Museo Vasco del Ferrocarril Juanjo Olaizola, Museo Iasotik Juanjo Jimenez eta Arditurritik Agustin Lekuona, eta norbait ahazten baldin badut, nere eskerrona baita ere. Gogoratu nahi dut, lehenik eta behin Museo Nazioarteko eguna 1997 garren urtea ez geroztik ospatzen dela, Amerikan, Ozeanian, Asian, Europan, Afrikan, hau da, ia mundu osoan, 30.000 museo hartzen dute parte, 120 herrialdeetan. Museoak, galeriak edo objektuak biltzen dituzten lekuaz haratago, gure nortasunaren adierazle direla gogoratu behar dugu, historia kontatzen dizkigute, eta hauen bitartez gure iragana berreskuratzen dugu. Izan ere, errealitateak erakusten dizkigute. Bizitzarako erramientak askotan kultura adierazle eta espresioan bilakatu dituzte. Ziur nago askori gertatzen zaizuela, niri askotan gertatu zaidan bezala. Gaeraren bati erantzunek ez diogula aurkitzen, eta museo batetara joan eta une batean, museoan, pieza batean edo kontatzen diguten iskina batean edo historia batean, galeriaz haratago historia horiek erantzuna ematen digute, orain arte erantzunik izan ez dugun horretarako. Gure historia ezagutzeko balio digu, bizitza gozatzeko ere balio digu, eta etorkizuna eraikitzeko beharrezkoak dira. Horregatik aurtengo leloa museoak ezagutzaren eta ikerketaren alde izango da. Ikertu eta ikasi pertsonen garapenerako eta ongizaterako ezinbestekoa delako. Maiatzak 18an, museoen nazioarteko eguna ospatzeko, Gipuzkoako museo askok ateak irekiko dituzte doainik, beste batzuk zerbait simbolikoa kobratuz, materialen gastuei ere aurre egin behar zaielako. Eta informazioa guztia daukazute bai gipuzkoa.eus/cultura/centros participados webgunean edo icom.ce.org unean. Museoak ezagutzeko aukera paregabea daukagu, jakin Gipuzkoan 54 museo ditugula, urte osoan lan bikaina egiten dutela gure nortasuna zabaldu eta kultura eta artean mantendu ahal izateko, lurralde ikuspegitik aipatu baita ere eskualde guztietan sakabanatuak daudela, eta baita ere lantzen dituzten gaien aldetik interes desberdinak asetzeko gai direla. Izan artea, izan historia, natura, industria, zientzia, zein itsasoa besteak beste, izan bat edo beste dela zure interesa, seguro museo bat izango duzula, beste, horren inguruan dituzuen jakinminak edo kontatutako historioak, kontatu gabeko historiak aurkituko dituzutela. Beraz, mundu guztia animatu, maiatzak 18an ezagutzen ez dituzten museoak ezagutzera gerturatzeko, eta horrela urte osoan zehar ere jakinmina mantentzeko. Eta nik orain Juanjo Aranburu emango diot hitza, eskerren etortzeagatik guztiei, eta esan bezala ospatu ezagun museoen eguna, bai maiatzak 18an eta bai urte osoan. Egunon, eta lehenik eskerrak eman, onera gonbidatzeagatikan eta bai lankide eta beste museo guztien lanak goraipatzeagatikan. Guretzako
beste guztiontzako bezala egun berezia da, maiatzak 18, museoen nazioarteko eguna, ospakizun eguna, eta nolabaite gizarterantzako egiten dugun lan hori erakusteko egun hori, eta maila hortan denek aurki dezaten gure museoak ere beraientzako lagungarri izan daitezen ate irekiak egiteko edo jarduera bereziak egiteko eguna da. Gure kasuan Zestuan eta Ekain Fundazioak bi museo ditu bere pean, eta bat alde batetikan Lili Jauregia eta beste batetikan Ekain Berri, eta egun hortara batzen gara, biak doako sarrera izango dute, maila hortan denentzako eskuragarri izango diren sarrerak dira, internet bidez eros daitezkenak, erosi edo hartu daitezkenak, eta Ekain Berriko kasuan gainera nahi deguna da bisita berezi bat eskaini. Bisita berezi honetan bisitariak sartuko dira kobara lehenengo aldiz sartu zanaren azalean sartzeko moduan. Eta maila horretan iluntasun absolutoan sartuko dira, emango diegu kasko bat eta frontal bat, ez da arriskurik Ekain Berriko kasuan kaskoarekin, baina bizi dezaten esperientzia hori eta beraiek jun daitezen margo horiek aurkitzen behaien argiaren laguntzaz. Noski, gero izango da gida baten laguntza, pixka bat ikusten duten hori uler dezaten. Esperientzia inmersibo bat lortu nahi dugu, eta esaten izuen bezala, internet bidez hartuz gero, egun horretan, egun guztian zehar izango dira saioak, euskeraz edo gazteleraz, norberak aurrez aukeratzen duen einean. Liliko kasuan, bisita antzestuak dira, Lili Jauregian eskaintzen ditugunak, eta hauek ere euskeraz edo gazteleraz eskaintzen ditugu, eta maila hortan doakoak izateaz gain, 4:00 eta 5:00 izango dira, 4:00 gazteleraz eta 5:00 euskeraz. Kasu hontan ere, agortu arteko sarrerak izango dira, dakizuen bezala, saioak plaza mugatuak dituzte. Orduan, aipatzen duen bezala, festa egun bada, gure bisitariekin konpartitu nahi deguna, eta baita ere lehendikan etorri dienak ere, errepika dezaten, modu berezi batean ikusiko dituztelako, ekainek gordetzen dituen margo berezi hau denak. Gure aldetikan hori da, gonbitea luzatzea, eta eskerrak emata hemen egoteatikan, eta baita ere gure lankide diren beste museo guztie duten eskaintza ezagutzea, eta egun badala museotara joan eta disfruta dezaten. Eskerrik asko, Cristina Álvarez, Museoko Hezkuntza eta Komunikazio arduraduna, ongi etorria. Kaixo, egunon. Lehendabizi eskerrik asko gonbidatzagatik, eta ni nator Kasei Gestion Kultural enpresati gutxi gora bera, ze Kasei Gestion Kulturalek museo batzuk kudeatzen ditu, eta museo horien egitaragua aurkeztuko dizuet. Lehendabizi, akizuen bezala, Euskal Itsas Museoa, Donostiko Euskal Itsas Museoa Kasei kudeatzen do, baita ere Ezkioko Igartu Beiti Baserria, eta Ormaizteiko Zumalakarregi Museoa. Kasu honetan, museo bakoitzak gai ezberdinak jorratzen ditu, eta museo bakoitzak ere arreta jarri dio museoen nazioarteko eguna ospatzeko, egitaragua antolatzeko arreta jarri dio gai zehatz bati, ez? Kasu honetan, Euskal Itsas Museoak arreta jarriko dio erakusketari, Ezkioko Igartu Beiti Baserriak museoei, zer da museo bat, eta ze ikusten da museo baten, eta gure kasun Zumalakarregi Museon arreta jarri diogu Iriarte Erdiko baserriari. Baina, lehendabizi Euskal Itsas Museoan egingo duten egitaragua izango da bisita gidatu batzuk, nun ikasi dezakezue zer dan erakusketa bat, zer dau erakusketa baten atzean, nola hautatzen die gaiak, nola hautatzen die ikusgai jartzen dien objektuak, ze historia dakarren objektu bakoitzak, eta hoxe izango litzateke pixkat Euskal Itsas Museoko helburue honekin. Gero baita ere, bisita gidatu horiek euskeraz eta gaztelaniaz izango dituzue, goizeko 12 gaztelaniaz izango da, eta ordu batetan euskeraz. Gero atxaldeko 7 familiei zuzendutako tailer berezi bat ingo da, nun ikasiko dan arkeologiari buruz hitz egingo da, eta tailer hortan jorratuko dituzten gaiak izango die gehien bat ikastea
pieza batek jasaten duen ibilbidea gero museo baten ikusgai jartzeko. Gero, Ezkioko Igartu Beiti Baserri museoan arreta jarri diote lehen esan deten bezala museoari, zer da museo bat, ze ikusten da museo baten, zein izango litzateke bere definizioa, eta atxaldeko lauterditan ingo da familiei zuzendutako tailer berezi bat, nun sortuko dituzte paperezko museoa, eta izango dute Aran Santa Maria artista tailerroi bideratzen, eta sormena landuz, ume bakoitzak edo guraso bakoitzak baserriak paperakin ingo dituzte. Eta Zumalakarregi museoan, arreta jarri diogu Iriarte Erdiko baserriari, igual ez dakizue, baino egun Zumalakarregi museoa den eraikina Iriarte Erdiko baserria da, 17-18 mendekoa gutxi gora bera, ez dakigu zehazki noiz da data, eta, aurten maiatzen museoak 35 urte betetzen ditu, orduan hori hartuz, aitzaki bezala hartuz, ingo duna da tailer berezi bat, familientzako zuzenduta baita ere, nun ikasiko deun, edo ezagutuko deun museoan modu sensorial batez. Badakigu umekin edo aurrekin gauzak ikertzeko oso lagungarri edala gauzak ukituz ikastea eta ezagutzea. Orduan gure helburua da museoen testurak ukituz ezagutuz, eta gero telazko poltsa baten testura horiek landuko ditugu eta islatuko dituzte pintura akrilikoa erabiliz. Eta baita ere sormena landuko dugu beraiekin, eta museoa beste modu baten ikasiko dute. Eta hoiz izango litzateke, baita ere lehen esan duten bezala museoen sarrera iruena izango da doakoa egun hortan, eta gonbidatzen zaituztet etortzea, eta jakin dezazuen tailerretan oraindikan tokie daula, Igartu Beiti Baserriko tailerren oraindikan tokie dau, familientzako zuzenduta oso aukera aparta da ikasteko zer da museo bat, hasi que nik ustetan esan detela, mila esker entzuteagatik, eta hoxe. Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko, badakizue Gordailua ez dela museo bat estrikto sensu, baina museoekin harreman oso estua dugu, ez? Askotan bizitetan hori zesa dugoten. Zergatik daude gauzak hemen eta ez museoetan ere egoten dira, Gordailuan egoten diren gauzak, eta hain zuzen ere ostiral honetan maiatzaren 17an antolatutako bizitan horri buruz hitz egin behar dugu. Zentratu behar dugu museoekin ditugun harreman horietan, oraintxe bertan, orain buruzari naiz, baina badaude Gordailuko gauzak, jakina, Igartu Beiti Euskal Itsas Museoan eta Zumalakarregi Museoan ere bai, eta Santelmon ere bai, baina Oiaso Museoan bertan, Elgoibarkoan ere badaude, Bizkaian ere Arte Eder Museoan eta badaude, Artiumen hainbat tokitan, eta joan etorri etengabean ibiltzen gara objektuekin. Hori da, 17an, 5 erdaraz, 6 eta 4 euskaraz, egingo dugun bizitaren ardatza edo. Baina 24an ere hurrengo ostiralean izango dugu bizita, baita ere 5 erdaraz eta 6 eta 4 euskaraz, eta kasu horretan Basterretxearen figura hartuko dugu, biztanda 100 urte direlako, baina biztanda era berean Gordailuan gauza asko badaudelako. Familiarenak, baina baita diputazioak berak, Santelmo museoak edo kutsak dituzten elementuak, eta hain zuzen ere, hoiek ere oraintxe joan etorrian dabiltza, Bilboko Arte Eder Museoan, Artiumen, Irunen ere egingo da erakusketa bat, orduan beti inguru horretan ibiltzen gara, ez inguru museal horretan. Eta ekain uztailetan ere antolatu ditugu bizita gidatu berezi batzuk, Sahatxa Jauregi artistak antolatu du instalazio esango nuke, artelan bat, baina eskultura baino instalazio bat, Aizkora izenekoa, hor ere artea eta etnografia batzen dituena, zeberez familia da Jauregi Aizkora gileen familiakoa, eta hor ere bizitak egingo ditugu ekainaren 12an eta 28an, uztailaren 5an eta 17an, euskaraz, erdaraz, orduak eta aldatzen dira, baina horiek webean eta jarri ditugu. Beraz, etengabeko harreman hori erakutsi nahi dugu bizita horietan. Eskerrik asko.
Muchísimas gracias a vosotros cuatro, a todos y a todas los que os habéis acercado y mantenéis vivos los museos durante todo el año para que podamos celebrar el próximo sábado 18 de mayo el Día Internacional de los Museos. Recordar que el Día Internacional de los Museos se celebra desde 1977, que participan 30.000 museos, 120 países, que es una oportunidad muy especial para conocer desde otra perspectiva, con otros procesos de creación y otras ofertas, nuestra historia, técnicas ancestrales y artesanales, como mencionaba ahora Xavier, la obra de Sacha Jauregui, la herramienta de trabajo convertida en una expresión cultural, convertida en arte. Es una ocasión única también para hallar en las piezas que se exponen respuestas a esas incógnitas que todavía no hemos despejado. Decía antes también que a quien no le ha pasado que tiene una pregunta a la que no haya una respuesta y en una historia, en una visita a un museo, en un rincón o en una pieza, de repente encuentra esa respuesta que cambia toda su realidad. Por eso, además de galerías o de espacios donde se exponen objetos, forman parte de esos espacios que nos ayudan a transformar nuestra propia realidad y la sociedad. Este año, por eso, bajo el lema Museos por la Educación y la Investigación, la mayoría de los museos ofrecerán actividades alternativas, diferentes, gratuitas, para hacerlas también accesibles. Mencionar que son 54 los museos que mantenemos vivos en todo el territorio, que están en todo el territorio y que pueden responder a cualquier interés, a todos los intereses desde la perspectiva también de la temática: natura, arte, industria, ciencia, el mar, historia, entre muchísimos otros. Por eso celebremos juntos y juntas el Día de los Museos como una oportunidad también para conocer esos espacios que son tan necesarios para el bienestar de las personas. Y para cerrar, le voy a dar la palabra a María José Tellería, sin olvidarme de agradecerle también el trabajo incesante que hacen durante todo el año desde Patrimonio para que esto pueda ser una realidad, que acercamos a los guipuzcoanos y a las guipuzcoanas. Bueno, nik izteko eta berriz ere eskerrak emotian. Gaur hona hurbildu zarien lagunei, etxian lanian geratu diran bestelako museotako ordezkari eta langilei, ezinbestean holan izatean, badakigu zenolako museo euskagun lurraldean, batzuk tamaina batekoak, gehienak txikixak, eta benetan eskertzekoa da urtean zehar itxendo zuen alegina. Eta gaur Aldundiak deitutako prentsaurreko honetan alkartu gara, baina nik bebai nahi dut eskertu eta balorean jarri bestelako erakundeok itxendo zuen alegina hauek musuak egunero edo behintzat astian zihar egun desente zabalik mantentzeko. Batzutan izaten dira fundazioak, beste batzutan udalak, jaurlaritza bebai hortxe dakau, beste batzutan sortzaile edo ekimen personalak izaten dira urtean zihar hori zeratiak zabaldu eta ekimen horiek sostengatzen dutenak, eta indar eta gogo guzti hori beharrezkoa da egunero, diputadak esan daben moduan, 54 gune horiek Gipuzkoan izateko eta horien bitartez gure historia ezagutzeko eta gure oraina bebai hobeto lantzeko. Eskerrak bereziki lanian eta bertan zauzien profesionalei bebai, aurtengo gaia kontuan hartuta, nabarmentzekoa itxendo zuen lan pedagogiko hori, egun horretan, igual, azpimarratuko dana, baina urtean zihar nahi dut nabarmendu zenolako alegina itxendan, publiko ororin, gehien bat belaunaldi gaztiei, modu didaktiko eta oso bide barrixak jorratuz dakaun historia eta dakaun ondarea zabaltzeko. Zatia bebai, hemen esplikatu dan moduan, ez dala bakarrik museotako langileak etxe barruan itxendo zuena irakusten geratu, baizik eta bai egun horretan eta bai bestela be urtean zihar, askotan zabaltzen dirala edo beti zabalik dauzela ate horiek kulturan sortzaileak bebai euren lanak eta euren programak eta ekimenak antxe erakusteko, antxe plazaratzeko eta antxe gauzateko. Sacha Jauregui aitzatu da, beste Zumalakarregi museoan eta bestelakoetan bebai holan izango da egun honetan eta hortian zihar. Decía que agradecer una vez más que os hayáis acercado, agradecer también a los que han tenido que quedarse en casa. Sabemos que muchos de los museos que tienen el territorio, la mayoría, son iniciativas pequeñas donde se hace un esfuerzo
enorme por mantener abierta la puerta a lo largo de todo el año. Agradecer a las trabajadoras de esos espacios por su dedicación, también su compromiso con la difusión del patrimonio de Guipúzcoa y también por esa generosidad que tenéis siempre para abrir vuestros lugares de trabajo a otros artistas, a otras disciplinas que son las que completan los programas y a las que siempre estáis mirando y estáis acogiendo en vuestras instalaciones. Y también decir que hoy esta rueda de prensa se convoca desde la Diputación, pero el esfuerzo a lo largo del año es desde luego compartido con otras muchas instituciones, caso fundaciones, ayuntamientos, Gobierno vasco, también artistas y promotores personales que con desde luego toda la dedicación y toda la ilusión del mundo tenéis abiertos esos lugares para el disfrute de los guipuzcoanos y de todas las personas que nos visitan. Eskerrik asko. Igual galdera quedó.